Denbora hartu digu munduko denbora pasarik ederrenak, denbora luzez eta denbora askoan. Zenbat argazki errolu bideozinta izango ditugu behin izandakoaren ikur eta seinale, merezigabeko bazter eta gordelekua ahaztuetan. Oroitzapenak gogora ekartzearen freskotasuna, denborak ekarri baikaitu ona, memoriarekin, oroimenaren orainarekin. Artoa ontzen duen bezala, ontzen du denborak iragana. Gertatutakoaren erakusle eta gordailu, ulermenaren aldarri, lehena ulertzea baita, orainean norbera salbatzen duena. Denbora badoa eta guarekin. Ura eteteko ez dago oroitzapenak berreskuratzea baino modu oberik. Ezagutzeko, bizi berritzeko, akordatzeko. Oroimenak merezi duen lekua har dezan, egin dezagun izatea datorren urteak oroitzapenez beteak.